guztiok dakigu zein den helburu nagusia pertsona guzti hauek espetxean mantentzeko, euskal presoak espetxetan mantentzeko, dagokien askatasuna eman ordez. Estatuak Euskal Herrian zabaldu den egoera berria zapuztu nahi du, oztopatu nahi du, era guztietako saiakerak egin ditu zabaldutako bidea blokeatzeko. Era askotan erakutsi du, bake justua eta iraunkorra eraikitzea ez dela bere lehentasunetan sartzen. Presoen egoeraz ari garela, giza eskubideen defentsaz ari garela erran behar dugu. Eta horretan gure ustez ez dago erdibiderik. Edo estatuari eta bere politika krudelari babesa ematen zaio, edo zagoespen egoera guztiak desagertzeko lan egiten da. Ezin gara inorin zain gelditu. Guretzat gero eta argiago dagolako, euskal gizartari dagokiola aginte hartzea eta bideari ekitea. Egoera honetan, preso dauden pertsonei dagozkien eskubideak exigitzea, presoen Euskal Herriatzea exigitzea, kalean egon behar duten presoen askatasun aldarrikatzea, bakearen alde eta gatazkaren konponbiden alde lan egitea da. Eta lan horretan ezin da geldi unerik izan, lan horretan ez dago gelditzerik egoteko. Horregatik, Euskal Herria Bilduk sakabenaketarekin amaitzea, salbuespen politikokin amaitzea, presoak etxera ekartzea, gure lehentasun artean kokatzen dugu. Eta konpromisu horretan, gure esku dauden bide eta bitarteko guztiak baliatuko ditugu. Dudarik ez izan, denon artean lortuko dugu, salbuespen politikarik ez, presoak etxera.